Maria naiz, Brasilgoa, eta 3 urte daramatzat bizitzen leitzan. Euskalduna nolakoa den? Beno, etorri nintzenean duela 5 urte Euskaldunak oso pertsona serioak ematen zuten. Isiak ere bai. Tristea ez, baina kostatu egiten zaizue sentimentuak adieraztea. Baina gero beste alderdi on asko ikusi dizkizuet, eta batez ere 2 azpimarratu nahi ditut. Bata zintzoak izatea, emandako hitza betetzen duena, eta bestea eskuzabalak, daukana erraz ematen duena. Badira 6 urte Ekuadortik etorri nintzela guraina, eta Isidro naiz. Euskaldunak, batez ere, abegikorrak zarete. Nik entzun nuen lotxatiak zinetela. Itxiak eta basarete, bai, hori egia da. Baina kanpotik gatozen hoi ongi etorri egiten diguzue, ongi hartzen gaituzue. Zuen etxe eta herrietako ateak zabaltzen dizkiguzue. Sakura naiz, 27 urte. Duela 2 urtetik bizi naiz Iruñean. Etorri aurretik Euskaldunen topiko batzuk irakurri nituen, eta batzuk egiak dira bai. Adibidez, Euskaldunak buru gogorrak zarete. Zetatzuak, zerbait buruan sartzen bazaizue, hori eusten diozue. Hori lortu arte jarraitzen duzue. Baina indartzuak izatea, batzuk bai, izango dira, baina nik ezagutzen ditudan gehienak ez dira. Ni Ahmed naiz, eta orain dela 4 urte etorri nintzen Algeriatik Ortezu bira. Euskaldunok nolakoak zareten? Ez da erraza, eta denok ez zarete berdinak. Euskaldunak langileak zarete, lanerako zaletasuna daukazue, eta zuentzat ez da nahikoa lana egitea, ondo egitea gustatzen zaizue. Eta horrekin batera laguntzaileak ere bazarete, kooperatiboak, beti zaudete prest laguntzeko.